Sara Zozaia, Donostiarra. Azken urteetan bakarka zein formatu ezberdinetan ikusi ahal izan dugun musikaria da. Abeslari eta multi-instrumentalista den sortzailea dugu gaurkoan bigarren kafean. Gaztetasunak ez du esperientzia faltarekin lehiatzen bere kasuan. Izan ere, Bilboko BBK hirian edota Madrileko Los Ciclos del Primavera Sound bezalako ekimenetan hartu du parte. Saritua izan da Barakaldoko hiriko soinuak edota Rockein bezalako lehiaketetan. Euskaraz, gazteleraz zein ingeleraz abesten du. Konserbatorioan akordeoia ikasiarren ez du bere burua instrumentu bakarrera mugatu. Gitarra, pianoa eta akordeoia bera grabatu ditu bere kantuetan eta estiloi dagokionez guztiz irekia dagola esango genuke. Ez baitu espektora izten, alderantziz, eremu ezberdinak esploratzera eramaten gaituzte bere kantuek. 2018an 3 izeneko epe bat kaleratu zuen eta gaur bere lan berriari buruz hitz egitera dator. Bandcampen entzuna ahal izan ditugu 3 aurrerapen kantu eta egia esan gehiago entzuteko gogoz geratu gera. Bere unibertsoa dark folk bezala etiketatua izan dela irakurri dugu hor nonbait, atmosfera ilun eta intimoekin, produkzioari garrantzia emanez. Letrei dagokionez, iraganeko erabakiek sortzen duten norabide berria hitz egiten duela dio. Gaur gurekin dugu Sara bere etxean, gitarra eskuetan lehen kantuari hasiera emateko prest. Hau da Sara Zozaia, benetan kantuarekin. Benetan, hasi nintzenean, benetan. Benetan, hasi nintzenean, benetan.
uste nuen nanolakoa zinen. Joan diren oiekin itzuliko da beste mila alditan. Arratsaldeon. Ze gozo eta Kaixo, Sara. Kaixo, Sara. eta ze goxo arratsaldeon. Luzea, baita, beste pixkat, luzea. Bueno, Baina, bueno, ondo. Ni gusto bigarren gustora. kaferako ondo. Gusto gustora Hori da. nean, Bai. Hori da. Bueno, hola, pixkat zea usteko galdetu behar dizut gauza friki bat, ze gitarra da hori? Ba, eskerra bat zeiazu, ze dakat memoria oso txarra, eta duela gutxi hartu nun, da bigarren eskuko bat, eta da modelo bat, Japonian izana 1984an, eta Gibsonek intzun denuntziatu Ah. ze kopia antzeko bat iten zuen. Orduan utzi zuten produzitzeari, eta berez da Gibson Les Paulen antzeko modelo bat, baina da Japoneako arraro bat, marka arraro bat. Atentzia ditu dit, nun ezagutzen, eta, bueno. Bueno, Sara, zemu zaude? Animikoki eta, bueno, itxialdi honekin, eta zemu zaude? Ba, justo haintxe igual pixkat tranquillo hartzen itxialdiari, eta sentitzen dut nahiko beldur emango iala bueltak. Osa, ja nago pixkat esan dute ez, trastorno de la cueva, olako zeu zeitze jote. Ah, bai? Ja, ohituta zaudenean, Izena dauka? bai, osea, que pentsatzet jendea bongo dara deixente. Nik Baina uste bestela oso ondo, gustora. eufemismotik ere baduela, dago jendea etxean oso gustora diena kolpeazorri jo gabe, eta zea, orainko bazuloaren historiarekin. Gero baja eskatzeko, ez? Oze. Hoi da. Baina oitu gehala, oain berriz, jo. Bueno, Baina, bueno, Baina egia baita da, burbuja egia. baten, Osea, esan nahi dut. Bai, Burbuja Ez baten, nik- bai, esan. Segi, ez barkatu. Ez Ez nik nahi esan nuen- behar nuen, Josus. Ai, Dios. Vale, zu. arrate. Besterik gabe esan nahi nuen, nik ere badaukadala sentsazio hori, eta aipatu izan dudala lagunekin eta ingurukoekin, beldurrantzeko bat ere ematen didala kalera ateratzeak, eta jendearekin, ez dakit, sentsazioa dudala, jendearekin bihurtuko naizela, nola baiteko etengabeko pareta bat edo izango dudala. Gero jendeak esaten dit momentukoa izango dela hori, astebetean pasako zaidala, baina ez dakit. Besterik gabe. espero dut. bueno, zentratuko gea? Bai, mesedez. Skypeak zaiak iten zaizkite. Egia da, Onartu behar dut. benetan estereo horrekin, ba, denok ere, fíjate, disperso gaudela, ez? Giatu gea hor... Bai, Egan. Bai. Laneako gogoik ez du mate, baina egia da, hau, lana ere ez dela, ez? Sarazo zaila entrevistatzea hemen lasai, ba, bueno, lan modura hartu beharko dugu, baina nero matek esaten du, hau lana balitz bezala hartu beharra dago. Ba, venga, etxarri, Bai. egin lana. Bueno, pixkat oain arte atea dezun EPEA eta ateako dezun EPE horren inguruan hitz egiteko, entzuten ari dena pixkat situatzearren, errepasatuko dugu, atera zenula 2018an 3 izeneko EPE bat, eta galdetu behar nizun, ea laborategi moduan hartu zenun lan hori, edo esperimentatzeko hartu zenun, pixka bat orain aterako dezun era begira, edo. Bai, ezan izan erabaki konstiente bat. Osea, ez nun pentsatu, bueno, egingo dut lan hau, gero esperimentatzeko izan zen, aurrera pauso bat, eta banekin nahiko
imperfektu aterako zala, ezakit, baten, baina izan zen lehenengo pauso bat bakarkako lan, karrera hontan hasteko ez. Eta orduan ikusten dira hori oraindik ez dago soinu finko bat, ez dago estilo finko bat, produkzio aldetik baita ere pixkat etorri izana. Orduan, baita bere kutxoa daka, ez? Oso organikoa eta ezakit, honestoa, ez? Geratu da baina bai izan zen pixkat lehenengo gauza. Agian, musikan gabiltzanak, ez da pixkat beti gustatzen ez zaiguna, baina eman beharreko pauso bat. Eta ez, bigarren eta hirugarren lan batera iristeko, pasabarren fase bat edo, ez, momentu bat. Eta, galdetu nahi dizun, haitu naiz pixkat kuskusatzen zure elkarrezketetan eta bar, epe honekin ziklo bat itxi nahi izan zenula, eta oain, esango zenuke beste ziklo baten hasieran zaudela, edo nola kokatzen dezu zure burua? Egia da, askotan zikloak bizitzak berak markatzen dizkizula pixka bat. Eta lehenengo diska hau hasi nun lagun batekin, itxaso txelista dana berak, eta bera Nueva Yorkera juntzan. Orduan, momentu hortan, proiektua aldatu zen pila bat berarekin jotzen nun beti. Eta orduan, gero, beste txelista bat aurkitu baino, izan zen replanteamendu bat proiektu osarena, eta ziklo berri bat hasteak bai erakartzen duela asko zeinekin ari naizen lanean, pertsonak ekartzen diate. Eta kasu honetan, Rokein lehiaketaren bitartez, izan un aukera El Tigre estudioan grabatzeko diska, eta horrek irekitzean beste espektro handi bat. Jon produktorea izan dut, eta aukera pila bat, hau bai izan dela pixkat esperimentazioa, hola hartu dut. Bai, hirugarren epe hori entzun da, nabaritu dut, txeloak, zekan papera garrantzizkoa zela, edo... Zekit mantenduko dezun, orain kainan aterako dezun epe berrian, edo... Gutxitu da pila. Gutxitu da, baina badago horreinik, ez? Zertxo bait beti. Pixka da bai. Zertzela da batzuk. Eta, pianotik, gitarratik, inkluso akordeoitik jo izan dezu sormen prozesuan, eta gaur egun edozein delarik instrumentua eroso zaude edozeinekin sortzen, edo nahiago dezu instrumentu, hartu diozu ezakit kariño bat, instrumentu bati sortzerako momentuan. Nik uste igual gitarra hartu duela orain. Nenez nahiko geldoa gauzak. Asimilatzen ditut gauzak, eta gero hortik denbora bat pasatzen da, eta hartzen ditut. Eta gitarrarekin pasa zait pixkat hori. Gitarra akustikoa bai jotzen nula, elektrikoan ekan aurpegaren parean kontzertu pila batetan eta jende pila bate jotzen zula, baina enintzan ikusten kapaz jotzeko, ezakit ze pasatzen zitzean. Orduan gero hasi nintzanean jotzen, esan ostras, hau da, jo nahi duana ez, eta orduan hasi nintzen horrekin konposatzen, asmatzen, eta jotzeko era baita ere da nahiko pertsonala, eta nik uste irakasleen batek ikusiko bazian, esango ziala, hola, gaizkin hola, baina, bintzat, ezakit, gustatzen dezkidan soinuak sortzen ditut, eta hori da helburua azkenean. Fijatu naiz, ikusi egun hortan, jotzeko edo, eskua jartzeko modua edo, zala, pixka bat bilatua edo ezakit, agian improvisaziotik ateratako zerbait dela esango zenuke, edo gehiago da, ezakit, horren bila juntzeala, edo... Nik uste dela, azten zanean gitarra ikasten, nota grabeak, bajuak, ondo sonatzen dute normalean. Zegia hartzen duzenean, nota agudoak txerriatzen dute pixka. Orduan, trasteatzen dute. Jotzen hasi nahi zenez, hartu dira grabeak gehien bat jotzeko posizioa. Eta orduan, oain ja, hobeto airenez ikasten, agudoak ondo sonatzen dute, baina igual ja postura hori hartu dut. Horrek ere iluntasun puntu bat ematen dio, ez? Soka grabeetan aritze horrek, lehen aipatu du Etxarrik ere, ez? Folk iluna edo horrelako abizenak jarri dizkiote, nota grabe horietan beste kolore ilunago batzuk sortzen direla ere, ez ara? Bai, eta hori da pixka nire musikaren esentzia uste dut. Dakadan hau igual suabeago ikusi daiteke, edo bai, arinago batekin, gero base grabe bat sartzea.
Etxarri galdetu dizu eta nik birgaldetu behar dut, nire akordionista naizen neurrian, akordeoietik sortzea, Sara, gauza komplexua da, ez? Eske akordeoekin pasatzen zait, azten naiz sortzen, zehose ez dana pop edo folk, osea, pieza bat sortzen azten naiz. Eta orduan, zehose jendeak entzuteko, bueno, nire musika diska baten sartzeko abesti bat iten azten naiz, zehose oso simplea iten dut eta galdetzen da pixka bat inozo bezala ez dakit nola esan. Osea, akordeoia beti izan dut, hori kontserbatorioan musika klasikoa jotzen, orduan orain. Formakuntzak du eragina, ez? Izan Piazzolla jo edo bajo, akordeia beti izan dela oso protagonista eta gutxi landu dugula irakaskuntzatik edo gutxi landu dela laguntzaile den instrumentu horren papera, ez? Eta, karo, sortzerakoan akaso hor muga nagusi, ez? Euskal, Samarron agian ateratzen dela bere ohiko, ez? Beti egonda leku baten, eta agian hortikan sortzen dezunean jartzen dezu lehenengo planan bezala, ez? Claro, kokatu dugulako horrez. Gainera kontzepzioa, lehenengo hasita akordeoia eta jendeak uste du dela trekitixa, eta orduan esate zuten nola jokotzezu akordeoiakin, nola ja kale jira bat azte pentsatzen dela, ez? Eta ez da ezagutzen instrumentua pila batekin gertatzen den bezala. Eta edukazioa da, nahi orain beldurra ematen ditu, zakit ume bezala nora hainbeste denbora pasaduan hor, ze ez da normala, gero jutentzea beste estremora, gero jutentzea gitarra hasten izela jotzen nahi dudan bezala, eta igual eskua biurritiko egun baten, ez? Osea, nik uste edukazioan daola lanketa jena. Ez da galde, baina, horra iritsi nahi. Bueno, Sara, ondo baderituzu, prestatu duzu gaur beste kantua ere, eta berriz kantuarekin egingo dugu aurrera. Askotan utxunea bete gabeko aitzakia dela sinetsiz banoa zuena
Nik baditut txalo virtual batzuk hemen, baina horrelako goxetasunetik txalo virtualetan... Ja, ez, zuriak ez sartu, Asentzio. Ez, horiek ezin dira sartu. Bueno, hoi komentatzen eginan ekainean atako ezula bat izeneko epe berria, ezta? Bai, baina, bueno. Da, ekainan aterako da osua, baina hilabetero joan naiz abesti bat ateratzen, orduan esan daiteke igual jardi baina gehiago kanpon dela. Hori da, ja, Bandcampen 3 kantu daude entzungai. Esan dezu, Bilbon grabatu zenula, ze estudiotan, eta kontatu pixkat zeinek hartu duen parte, ekoizlerik egon den, nola jonden prozesu hau. Bai, El Tigre Studiosetan grabatu dut, eta bertan dago Jon Uiar estandarreko kide dana, eta berak hartu zuen, bueno, azteko emantzian aukera grabazio prozesua aiteko nire modura, eta hau da, nik demoak ez ditut egiten etxean, ez zaitu ondo joaten demoak egitarena. Orduan ja, direktamente grabatu genuen diska demoak izan gabe, eta horretarako emantzian espazioa, denbora, eta bera sartu zen produkzio lanetan. Gero itxasok sartu zituen txelo batzuk, eta nik uste diskari ematen dion soinu ambientala, espaziala, igual, bai, kutxori ematen diona da Antxon Goikoetxea gitarristak sartu diona. Ahotsetan ere, bueno, ezakit, entzungai da ona behintzat, ematen du garrantzia eman diozutela, ahotsa nola tratatua izan den, eta, ez? Aurrekotik behintzat, bai, nabaritu dut aldea. Bai, ze gaina ahotsa abesti batzutan da igual ahotsa da ona abestian igual instrumento nabariena, baina beste batzutan igual gehiago da kapa bat beste instrumentu baten mailan da ona. Orduan, eta de hecho laugarren abesti hontan distortzio pixka sartziot, bueno, distortzioa ez, efekto bat sartziot ahotsari. Eta, bueno, egon gera hor pixka experimentatzen. Eta Sara, letrak zuk egiten duzu? Bai, baina hori baita mi joa pixka geldo. Osea, hasi nintzen lehenengo inglesez idazten, lotxamaten zialako idazten nuen hain errexu lertzea. Zedia nahiko letra intimoako ezakit, osea, irekitzen naiz asko. Eta hasi naiz ja gutxinaka, bueno, argiagoa izaten letrekin. Eta, bai, hori da. Osea, juntzea, igual lanka sartuko dute baina, osea, inglesetik euskeraruntz juntzea, eroso sentitzen juntzean enean? Bai, hori da. Osea, fonetikoki egia da, inglesa zela gehien bat entzunuena txikitan baita ere igual. Edo referenteak inglesez ditut nire musika estilo hontan, baina gero konturatzen naiz abesti batin eta ez badezu komunikatzen, osea, esaten dezuna ez badezu egin baten komunikatzen bagaizkizua zela, eta gainera inglesa galtzen juten batzea, pues okerrago. Eta nire kasu hori izan, osea, inglesa eskolan hasi nintzen ikasten, eta orain ez dakat lagunik inglesez hitz egiten dudana ez da ezer. Orduan, bueno, zentzua galdu zuen. Leno, ahotsei buruz zaitu da, eta galdetu behar nizun, entzun dugu Benito Lertxundiren ahots tzar hori, ezakit argi zenun bere ahotsa hor sartu nahi zenula, edo abestia sortzen juntzinan enean eskatu zizun sartzea, o... Ez que zati hori da pixkat ibiltzen zuaz eta de repente zulo batera erortzen zera, ez? Osea, ez du jendeak espero, eta nahiko aspergarria egiten da, de hecho. Baina, bueno, gero baita horrek eragiten du bukaera sartzea beste modu baten. Ez da izan intentzioarekin, baina hola juntzan. Eta momentu hortan hasi nintzen tratatzen espazio hori, zulo hori, eta etortzen zitzaidan hauts oso grabe bat, eta gainera esaten nuen horiak ditut begiak eta atxe gabe, eta hori etortzen zitzaidan burura, eta Benit etorri zitzaidan burura, baina, bueno, esan duen, eres una flipada, kendu hori burutik. Baina, azten nintzen pentsatzen beste hauts batzuk igual, eta esaten nuen eske Benito da. Eta orduan esan behar diot.
Ba, Eta baita. Samarret azierto bat, ez dakit euskaraz, asiertu bat, baina bai izan dela, oso ondo gatzen. Era- Erabaki ona bai. Erabaki ona hori da. Kostata, ez pentsa. Bizkat eskatzera hori dan. Baina, bueno. Eta Benito konbentzitzea lan zaila izan zen edo erresa man. Horregatik, ez beste zergatik, Hori izan zen zaila, ez? Nahiko denborera bango zula. Eta bere aldetik izan zen opari bat ezela, ze berari zailo gustatzen neolako gauzak egitea. Osea, eta gainera argi eta garbi esate dizu, ez. Baina gero, ba ez dakizu ze esan zion abestiak eta zitzitean hor bideoklipa nola izan beharko zuen, eta ez dakizu eta esaten zian, eske zeo ze badaka. Eta orduan sartu behar dezeo ze. Eta, bueno, Ba, Izan aukera zen. ona, bai. bai. Zeharrate? Ez, entzungo dugu bigarrena? Hirugarrena? Hirugarrena, bai, baina bueno, karo, hemen gabiltza irratian Denborarekin. erlojuari begira, eta Bai, hirugarren kantu hori entzuteko Sarare agurtu egin beharko dugu. agurpin bar dugu, karo. Ai, bale, barkatu. Sara, ez zaitut agurtu nahi, eh? Mengeatu dira, ez dakizemak galdera egin gabe, baina bueno, pena handiz, ba, beste baten etor barko. Beste duzu. baterako. Bueno, Hori da. hori ere polita da, Zure ez? gonbidatuta. Gauzak pendiente Bale, ustea. esker. Bai, bigarren kafe bat pendiente daukagu Sara Zozaiarekin. Oso ondo. Sara, Ja, mila ja. mila esker, eta esandakoa, Sara Zozaiaren akustiko honetan hirugarren eta azken kantua entzungo dugula, aingurak izena duen kantu hori. Ondo segi. Ahora, Agur. eskerrik asko.